Arratsalde on denoi, ongi etorri, beste behin ere antolatu dugun bertso saio honetara. Eta luzamendu handirik gabe bertsolariak aurkeztuko dizkizuet. Hemen nire ondotik hasita, txalo bero batekin hartuko dugu, Alaia Martin. Bere ondoan, Joanes Ilarregi. Azkoititik etorri da, Eneritz Artetxe. Eta han dago Sustrai Kolina. Bere ondoan. Eta Unai Iturriaga. Agur bana eskatuko dizuet. Koliseora etorri gara, sentituz arrazoitzeko. Koliseora etorri gara, umore ona doitzeko. Beraz mimoa jarriko dugu, gure bertso bakoitzeko. Munduan leku ederra izan, daitekela oroitzeko. Arratsaldeon Eibar hemengo talaian, bagatoz zuengana bertsoen bidaian. 31. San Andresko jaian, Gabon argiak piztu dituzten garaian, foko hoien azpian dirdir egin nahian, foko hoien azpian dirdir egin nahian. Arratsaldeon kenduta siesta, ondoreneko perezak, bere lekuan jarri ditugu, koliseorako piezak. Txorixo eta talo, zer datorren auskalo, baina hartzerako lainezak. Poliki eta modu goxoan, az ditzagun San Andresak. Poliki eta modu goxoan, az ditzagun San Andresak. Berso paperen lilurak eta txaloak seduzitua, arratsaldeon koliseoa badugu nun luzitua. Gladiadoreak garela ordea, orain dut deduzitua. Eta jendeak eskatzen ditu ogia eta zirkua. Aupa Ibartarro gaur Black Friday da, geube gaur oferta gizan. Gabon argiak beikusi dodaz, dizdizementa dizdizan. San Andres ez da ailegau eta posible ezin da izan. Argioi buruz ze uste dodan,
igual hobeto ez esan, horrek itxutu aurretiko ba, geureak piztu da iguza. Etorri danok. Gai bat jarriko dizuet danontzat, bai? Euskalgintzaren kontseiluak, orain dela urtebete adierazi zuenez, euskara larrialdi linguistikoan dago. Eta esku hartze sendorik egin ezean, haren etorkizuna arriskuan. Egoerari buelta emateko, lehen pausua prest dago. Abenduaren 27an, ekitaldi erraldoia egingo da Bilbon. Galdera hauxe egingo dizuei. Zuen esku balego, ze esku hartze sendo proposatuko zenukete egoerari buelta emateko? Horixe da gaia. Bai? Euskara larrialdi egoeran dago eta esku hartze sendorik gabe arriskuan. Ea ze esku hartze proposatzen diguten. Ai hizkuntza gutxituak, oinpe baten desorekan, beti konplexuz beteta, kolore beltza kopetan. Naiz kontrakoa entzuten dudan, baten batzun ahoetan, euskera jarri behar da derrigor lanpostu publikoetan. Tan ere esku balego, ni pentsatzera ausartu, politika bat sendoa behar da egituratu. Nik diktadura jarriko nuke, nere modura eratu. Euskara jarri derrigorreta, espainola debekatu. Kalera irteten gara, egun onak eman lasai, bestea izan dadila, horrela erantzunez gai. Eta alaiak aipatu duna, nik justu horixe dut nahi, noski publiko lana egiten, duten pribautan ere bai. Deina zazu eta liban estuena itxiena, baina ja ez dut izan nahi oianeko indigena. Ez nuke inoiz alboratuko, euskaraz ez dakiena, baina baztertu egingo nuke, ikasi nahi ez duena. Pentzetan neban iraultza, bestela hobeto gerla, baina proklama gogorrez,
bete jakunez jagela. Isildu eingonaz ezer esanez, hobeto nago horrela. Ze pentsatzen dut entzundakoak, nahikoa izango direla. Unai eta Eneritz. Pello Rubio Txillarreko sukaldaria izeneko liburua idatzi dute Edurne San Martin Eibartarrak eta Asier Ibaibarriaga Ermuarrak. Jakingo duzuenez, Elgoibarko Txillarre baserrian elkartu ziren hainbat urtetan Jesus Egiguren eta Arnaldo-Otegi besteak beste gatazkari irtenbideren bat topatzeko asmoz. Pellok lan handia egin zuen elkarrizketa horiek antolatzen, taxista lanak, sukaldari lanak, eta hori eskertzeko liburua ez ezik dokumentala ere egin dute. Eta herriz herri eman dute eta 40 herritik gora pasadia dagoeneko. Eneritz, zu Edurne zara, bai? Eta Unai zu Edurneren senarra, bai? Edurne gaur Bilbora zoaz dokumentala erakustera. 4. aldia da aste honetan. Orain 4. emanaldia dokumentala. Orain arte Unai zu isilik egon zara. Ez diozu ezer esan Edurneri, hainbeste aldiz joan dalako. Baina gaur gehiago eutsi ezin eta alaxe esan diozu. Aizu Edurne, azken boladan Pello horrekin nirekin baino denbora gehiago pasatzen duzu. Liburua eta dokumentala egin dituzte, eta arrakasta handia izan dute Edurnek eta Asierrek. Eta herriz herri dabiltza hori ematen. Unaik gaur esan egin behar izan dio. Pellorekin denbora gehiago pasatzen duzu nirekin baino. Naizta sarritan egiten dugun, topo hemen ta topoan, enegarrenez gaur Bilborantza, konpartitu den autoan, ta zure keja modu aserrez azaleratuz gaurkoan, kontuak ezin dira gordeta gure sukalde txokoan. Konturik ez dut esan sekula, behar dozunik izkutau. Baina jazine izar bizitzak, Eneritz nekatu egin nau. Bada gatazka bat kanpoan ta, beste bat bizi dogun hau. Ta honek Eneritz martxa honetan, Txillarre bat beharko dau. Beste liburu bat proposatu, duzu begira, begira. Momentuan hau daukagu eta gelditu Unai berdin da. Baina egunen baten jarri nahi, diot bigarren goginda. Otegiren ta Egigurenen emaztei galde.
alde eginda. Beste liburu baten ideia darabilzuzuk orduan. Ni hemen nago beti solista, eta zu beti koruan. Galdezka hasi gura dozu nahi, ibili zaitez munduan, ze antzaninaz sobra dauena, Rodolfo Aresen moduan. Ara nahi gabe behar duzuna, ederki duzu ulertu. Kontu eskatzeko galderetako, beti zaude prest ta gertu. Baina prozesu hontan etzaitut sentitu nahi aina gertu. Nolako harrera eduki duen ez baitidazu galdetu. Ondo baitakit tope-topera zabiziela herrietan, eta parkatu ni hasi banaz oso gogor herrietan. Kokoloanaz mindu eginaz, beti neure airietan. Aztu egizuz esandakoak, jarraitu daigun bietan. Torri Alaia eta Joanes. Eibarko mendiak bizirik izeneko plataforma sortu dute orain gutxi. Sevillako enpresa batek proiektu aurkeztu du 6 makroeoliko jartzeko Eibar, Bergara, Sogaluze eta Bergarako mendietan. Horietako bakoitzak 200 metroko altura izango luke. Zuek biok plataformaan parte hartzeko gonbidapena jaso duzue. Zu Alaia seguru zaude, parte hartuko duzu. Zu Joanes zalantzan. Eibarko mendiak bizirik plataforma sortu dute eta gonbidatu dituzte plataforman parte hartzeko. Alaia seguru dago eta Joanes zalantzan. Naizta batzuek guztia saldu, eko ta berde ospeko, ni prestu nago esku garbitze, guzti hau eragozteko. 200 metro aski baitira, neri arnasa ozteko. Txikizio bat beharrote da, txikizio bat mozteko. Proiektu horrek
ez du izango gure hitzaren beharrik. 200 metroko aerosorgailu hoien aurrean alperrik. Plataforma bat antolatuta ez du izango indarrik. Antolatzeak balioko du haserretzeko bakarrik. Baina batzutan etekin bide izaten da iskan bila. Aizea lagun izan nahi nuke, ta ez arnaz estu ia. Konsumoak beti modu hortan, azkartzen baitu gurpila. Kalteak Eibarrerako dira eta onurak Madrila. Lilura daukat zure gogoan, eta zure kemenean, baina oraingo zen naiz jarriko, ni zure aldamenean. Hau gelditzeko hitzez bakarrik, ezin da jardun lanean. Arbolera zulotuko altzara, makinak datozenean. Dena ez da izango etxipen, apokalipsita luto. Baina badute gu isiltzeko 1.000.000 truko. Ba behar bada zuaitz batera bularretik naiz lotuko. Bestela laster zuaitzik ere ez baitzaigu geratuko. Ados lotuan eta borroka, eramantzazu aurrera, konplazitzeko balio badu, azenolako karrera. Nere ustetan erakundetan ate jotzea hobeda, nik lehendabizi jakin nahi nuke gure udalaren jarrera. Aldatu dira gure paisaiak ta aldatu lau urtaro. Okerrerantza doa guztia hori dabil ahoz aho. Ta ezin dugu orainaldia sofa batean igaro. Udalak ez du ezer esango, presiorik ez badago.
beraz banatu behar ditugu, langintzak eta ardurak. Zu lanean horrasiko zara, bultzatuz zure lilurak. Naizta zertan nola egin behar den, nik nigan ditudan dudak. Hasi zaitez kamisetak eiten, ta erosiko dizut bat. Sustrai eta Unai. Hurrengo gaia, ondo bidean pantailan agertuko zaizue. Mister ze moduz dago taldea, herriago gotxu dago. Denak bezala egia esan, ni ere alaxe nago. Palestinari elkartasuna, hori ezer baino lehenago. Aldi berean gure bidea jorratu behar oparo. Ofizialtasunaren burrukan gero ta indartzuago. Gero ta indartzuago. Oso ondo. Toki zelebre askoak ere bizi ditu bersogintzak. Atzeko hori ikusi ondoren behintzat horrela deritzat. Baina ikusiz nola uztartzen dituen asmota hitzak. Unai zergatik ez dugu jartzen Jagoba lehendakaritza. Bideoa ikusita neube jarri nazuek legez urduri. Partidutxoa heltzen danean, hiru proklama isuri. Jagoba jarri lehendakarilez, neupe arrazoia zuri, besteak lehendakaria baino, Mister Bizkaia dirudi. Mister Bizkaia jarriko nuke soka batetik zintzilik. Bizkaia osoan ez alda jaio gisa hortako mutilik. Aiturriaga fijatu zaitez detalle batekin soilik. Berriz Jagoba aldarrikatzen eta Pradales isilik.
Eta pentsatu nor jarriko dan hori zaintzeko atean. Autonomia kristona eida dana lortu da bakean. Estatutu bat osatu ez dana, menderdi joetakean. Horrek txirritak lezeukiko dauz, beste 80 urtean. Pradalesek du pase laburra, regatean ez da txarra. Ta jokoz kanpo geratzen ere ikasi du zarra. Ez du izan nahi Euskal Herritar, ez da ere Espainiarra. Berai zentrala izatea da, ardura dion bakarra. Gorputz aldetik ez dago txarto, ta badeukoz bere armak. Arraunlari lezbe antzadeukoz, berak egundoko famak. Baina aldatu ezik alperrik, gure Imanolen proklamak. Zemen jokoa banatuko dau, gaur Gernikan egon dana. Eta berriro ostoak galdu, baietz Gernikako arbolak. Jada ezagun baitira gure eskolak eta oskolak. Alferrik ezote dira, Jagobak ta Imanolak. Hemen bersorik izango altzuen, emakumeen futbola. Haundira ibili gara orduan, betiko lezazkenean. Eta futbolak beste futbol bat deuko bere barrenean. Zula zaiegon konponduko da, hau denporaren joanean, eta hori beharreglauko da, handu eza egoten denean. Tore, Alaia eta Eneritz. Euskal selekzioa jokatu zuen partiduan egun horretan jarraituko dugu. Bai? Zu Alaia, gazte abertzale konprometitua, Euskal selekzioaren eta Palestinaren arteko partidura zoaz, nola ez. Naiz eta Bizkaibusa ia gainezka etorri, lekutxo bat aurkitu duzu bertan, eta xeri zara. Azken orduan, Eneritz, amona xaharra sartu da, eta bere makulu eta abarrekin, barrari helduta hortxe doa justu-justuan, eta zure parean jarri da. Zuri zeharka begiratzen dizu Alaia, baina zuk ez duzu ikusten, antza. Alaia badoa autobusean, eseita lortu du esertzea azken orduan, eta amona sartu da, baina
Alaiak antza ez du ikusten, naiz eta berak zeharka begiratu. Begira gazte horrek ze itxura duen, koloredun lepoko asko dago hemen, baina gero praktikan egiten du erren, jakin nahi dut zerekin konprometitu den, jakin nahi dut zerekin konprometitu den. Ez dut ulertu ongi ertzeko mezua, madarikatzen ote edo errezua. Eskuinerantz lurrunez sortu leike sua, nere buruarekin dut konpromezua. Nere buruarekin dut konpromezua. Beraz ukitzen zaitu sarri oinbeste gaik, eta nik bitartean hemen zutik darrait. Olako begirada ez du izaten nornaik, bastoia astintzea bakarrik falta zait. Bastoia astintzea bakarrik falta zait. Mala letxea duzu ninen bilen azti, galtzeko ez daukat ba horren beste asti. Bastoia astintzeko prest zaude zehazki, ba egin bazenezake ez zaude hain gaizki, ba egin bazenezake ez zaude hain gaizki. Beraz hasi behar dut bastoia hartuta, sasoia erakutsiz hasi eta buka, Bizkaibusa betea da nahiko arrunta, beti bezala gaurre futbolaren kulpa, beti bezala gaurre futbolaren kulpa. Adinak sortzen ditu horren beste esi, barkatu ninduten oso prestu ezi. Zerbitzu publikoek hainbeste gabezi, refuerzoak eskatu baina pradalesi, refuerzoak eskatu baina pradalesi. Lehendakaria dago herrian presente, tazu bera bezala gaur burua tente. Altxatzeak sortu oi badu hainbat neke, igual zure gainean eserral naiteke, igual zure gainean eserral naiteke.
ze izango zara bai, 80 urteko, zeure kastako eta 1000 bertuteko. Ni ere prestu nago briskako tuteko, altxako naiz bai baina zu ez entzuteko, altxako naiz bai baina zu ez entzuteko. Torri Joanes eta beste guztiok. Kontua da Joanesek bihar eguna handia daukala. Nafarroako final handia jokatuko du. Eta guk hemen pixkat internatzen lagunduko diogu. Lehenengo, besteok, Joanesi puntuak jarriko dizkiozue. Zuek ikusi, neurriarekin ere jokatu dezakezue, hori zuen eskulagako dut. Eta gero, bakarkako gai bat jarriko diogu hor, txapelketetan jartzen dituzten horietakoa. Bale? Hasi puntuekin. Arropen kolorea da txapelarena. Unaiek horregatik beltza dakarrena. Ni mimetizatzen naiz hori da onena. Jendean begitatik sartzen baita dena. Sexu hauna omen da final bezperetan. Ba etxera joango naiz itxaropenetan. Ea zer gertatzen den Eibarretik bueltan, ta kontatuko dizut WhatsAppez benetan. Neri eskainiko aldidazu txapela. Baldakizu hortako jantzi egin behar dela. Nik lasai joan nahi dut gaur ona bezela, ta gero arratsalde zerbait datorrela. San Andresi errezatu etxera heltzean. Txapelarik ez dago errezuik ezean, ta imaginatuta txapela beltzean, lehen kandela piztuta utzi dut etxean. Imaginatu, Nafarroan, buruz burukoa, eta esaten dute, Joanes Irargi Martzol. Eta gaia, ez? Txalo bero bat, hori da. Hauxe duzu, 3 bertso nahi duzun doinu eta neurrian kantatzeko gaia. Begiak isten dituzun bakoitzean agertzen zaizu begibistan. Begiak isten dituzun bakoitzean agertzen zaizu begibistan. Azken 3 hileak benetan luzaro, prestatzen aritu naiz serio zeharo. Baina uste dut ezin dudala gehiago, azken astea dau, ta beraz akabo. Begiak itxi eta aldiro hor dago, ja txapelketarekin erotua nago.
Orduak pasa ditut, ta ordu asko dira, boligrafoa botaz, kuaderno erdira. Gero ateratzeko, holtzan dirdira, tornilloa estutuz, eman azken bira. Begiak itxi eta dagona hori da, Julio Soto neri parrezka begira. Eromen hau ezin dut gehiago luzatu, baina nahi banu ere ezin dut uxatu. Beraz azken astea algisa pasatu, tila hartzeko ere askok proposatu. Nahi nuke finalean saion bat osatu, txapelak aztuta joan ta gozatu. Eta sustrai. Zuek bi lagun zarete eta Erromara joan zarete egun batzuk pasatzera. Baina filosofia desberdina daukazue antza. Sustrai zuri improvisatuz, bidaiatzea gustatzen zaizu. Plan jakinik gabe, irten lasai ibili. Alaiari berriz, dena zehaztuta eta planifikatuta eramatea gustatzen zaio. Gozaldu eta bazindoa zen zu sustrai kalera, baina Amaiak esan dizu, txotxe, nik hemen plana zehatz eginda daukat, Bai, sustrairi improvisatzea gustatzen zaio, atea da, baina Alaiak plana oso zehaztuta dauka. Dena antolatzea horren dut atsegin, beraz nire estela, sustraitxo bete fin, egon beharra dugu eta ez aldegin, 8 ta 7 Fontana de Trebin, 8 ta 7 Fontana de Trebin. 8 ta 7 Fontana de Trebin, egon behar badugu, ezerrez da berdin. Nola ez naiz egongo hemen naita ezin, oporretan bainago, tripat baixorrekin, oporretan bainago, tripat baixorrekin. Abentura labur bat, hori da bizitza, ta konturatzerako bukatzen da pizza. Ongi libratzea zen lehenengo baldintza, komunera joateko berandu zabiltza, komunera joateko berandu zabiltza.
Komunera joateko nere balantzean nahi alduzu zurekin ta bertan lantzea. Zaila denez asmoak fin kalibratzea, nere asmo bakarra da zutaz libratzea, nere asmo bakarra da zutaz libratzea. Beraz bilatu nahian iesta tabako aspertu egin zaitut, gaurkoan asako, ezin zara libratuta egin eskapo, itzordua daukagu koliseorako, itzordua daukagu koliseorako. Koliseoa omen, historiaren meka ta tripat baisorrentzat, hirugarren meta. Koliseora baina zertan egin buelta, hori Eibarren ere badaukagu eta hori Eibarren ere badaukagu eta. Laizter hartu behar dut zurekin etxia, hain denez ezberdina gure frekuentzia, ez baduzu antolatzen nirekin etzia, gertu daukagu gure arribedertxia, gertu daukagu gure arribedertxia. Banoa kalez kale, liluraren xerka, kantoietan begira bazpare zer gerta, zukatean ipini zaidazu maleta, aita santuarekin geratu naiz eta aita santuarekin geratu naiz eta. Unai? Unai zu idazlea zara. Majo Kostata idatzi duzu liburua, eleberri ederra. Ilusioz jarri zara Durangoko azokan zeure estandean liburua azaltzeko asmoz. Kontua da, atzoko haue guztiak pasadiala zure estandetik, baina inork ez dezula libururik erosi. Orduan, nola egin dute zure lagunak izan da libururik ez erosteko? Ze estrategia erabili dute? Bai, zure lagunak izan da ez dizute libururik erosi. Baina, dana pasatu dira handik zure estandetik. Bai, gero zuek erantzunea hori horrela izan dan edo ez edo. Bai, liburua egin du naik eta hauek ez diote libururik erosi. Sustrai pasaudan nire paretik, ta ilusionatu xamarrik, nik esan deutzot erdu ondora, enago hemen alperrik, orain ezin dot joan, baina zaitut gogoan, ez eukan ezan beharrik, dino aspaldian irakurtzen dot, PDF-an bakarrik, dino aspaldian irakurtzen dut, PDF-an bakarrik.
Estandatzean jarri zaituzte, domeketako ajeaz, eta ordaindu behar dituzun, zergaz eta peajeaz, naiz PDF-arena, denaitzaki merkena, bota dizut korajeaz, zuk ez didazu ezer galdetu Erromako biajeaz, zuk ez didazu ezer galdetu Erromako biajeaz. Eta eneritz be pasatu da, sake eta erremate, nizirikatzen ibiltzen da hau, aukera badau jotake, zuk novela idatzi ene zenbat garrantzi, esan eta zuetake, orain novelak idazten ditu, kuadrillako tontoape, orain novelak idazten ditu, kuadrillako tontoape. Zenbat idazle elkartu garen, Durangoko atarian, baina dotore ikusten zaitut, alako estan handian, alare irakurketa aspergarri da eta, zuk daukazun ausardian, dokumentala eginezkero ikusiko det agian. Dokumentala eginezkero ikusiko det agian. Eta Joanes gure naparra, naparrak onak direla, baina honek bedeukoz barrenak, ta Jesu Kriston nibela. Haien eunai parkatu, ezkenaz konturatu, begi itxita nintzela, zabaldu eta ia pentsaudot, Julio Soto zinela. Zabaldu eta ia pentsaudot, Julio Soto zinela. Lagunak ginen, baina joan ginen, biok pixkana urruntzen, egun batean bion artean, zerbait larri gertatu zen, nastu ditu propio Joanes ta Julio, ta esango dizut zuzen, Juliok beti irakurtzen du, ta nik ez dut irakurtzen. Juliok beti irakurtzen du, ta nik ez dut irakurtzen.
Eta azkena alaia bera, pentsaudot hause da ganga, intelektual aize horrekaz, ta fragantzia labanda. Neuk be idatzi nuen, tasko saldu genuen, lotxagarria izan da, bere buruaz pozik joan da, arribedertxi esan da, bere buruaz pozik joan da, arribedertxi esan da. Labandarekin gerturatu naiz, arro bezain irri fartxu, eta barkatu egin badizu arrakastak enbarazu. Tinta eta papela 20 euro nobela, nola erosiko dut aizu. Hain lagun ona baldin bazara oparituko didazu. Hain lagun ona baldin bazara oparituko didazu. Bagoaz aurrera, poliki. Torri Sustrai eta Joanes. Sustrai zu kirol psikologoa zara. Eta Joanes zure bezeroa, trail korrikalari famatua. Joanes zure emaitzak hobetzeko asmoz hasi zinan Sustrairekin, baina alderantziz gertatu da. Berarekin hasi zinenetik emaitzek txarrera egin dute. Lehen gutxienez podiumera iristen zinan, orain hori ere ez. Kirol psikologoa Sustrai eta Joanes trail korrikalaria. Berarekin hasi da, baina emaitzek hobera egin beharrean txarrera egin dute. Hobetzeko zuzinen nire alternatiba, psikologoarena nolako mobida. Penak atera nahian tira eta tira, nere giarrak ere triste jarri dira, nere giarrak ere triste jarri dira. Irabazteko galdu behar denez usu, ez duzu uste baina hobetu zaitutzu, aspaldian podiumak urruti dituzu, baina frustrazioak kudeatzen duzu, baina frustrazioak kudeatzen duzu. Horregatik etorri nintzen ona kasik, aurretik ez bainuen bestelako gaitzik, kudeatzen dudala ez da falta hitzik, ta orain sentitzen naiz triste baina pozik, ta orain sentitzen naiz triste baina pozik. Ultratrailetan hasi zinena aspaldi, orain persona zara ez korrikalari, dakiena egoten bihotzari adi,
Begira egon gabe pulsometroari, begira egon gabe pulsometroari. Begia erlojuan ta bihotz taupadan, nola aspaldi hontan altua daukadan, propio galtzen nauzu zuk azken boladan. Astero ona etortzen jarraitu dezadan, astero ona etortzen jarraitu dezadan. Psikologoek zenbait onura dakarte, tazuk oiek nola ez dituzun aparte, astero nahi zintuzket konsulta bitarte, ultrak txarrak direla konturatu arte, ultrak txarrak direla konturatu arte. Zuk ere probatua lehendik duzuta, mendikarreraren bat taizkorriren punta, nere atzetik justu bukatuta, agian horregatik zaude hain minduta, agian horregatik zaude hain minduta. Iraganeko auziak atera dituzu, horrekin oso harro ikusten zaitutzu, nere trauma gainditu dut landuta usu, lasaizuke zureak gaindituko duzu, lasaizuke zureak gaindituko duzu. Beno, orain esperimentu txiki bat egingo dugu, edo ariketa berezi bat. Eta, horretarako denok behar zaituztet. Orduan, nik esango dizuet, denok etorri zarete, baina banan egiteko da egia esan, baina tira. Eibarko kaleen izen bana esango dizuet. Eta, zuek esan beharko duzue, pertsonaia horiek ze ofizio, ze afizio zeukaten kontuan hartuta kale baten izena jarri dietela horiei. Bale? Orduan, handik hasiko naiz, Unairen gandik. Eta, zuri Unai tokatu zaizu Polonia Etxeberria. Kalea. Poloniari buruz ez dakit zer esan, ze umezaro eta zer eteban jasan. Non dago kale hori ez Untzaga plazan, zein zan ofizioa zer geutzon erazan. Armak eingo ebazan eibartarra bazan, armak eingo ebazan eibartarra bazan. Ez irakaslea zan, eta adineko emakume asko eta jende askori eman zizkion eskolak.
Bueno, sustrai, zuretzako, indalezio ojanguren. Indalezio janguren alakoren baten mundura jaioko zen inoizko ausarten. Baina ez dakit zer gehiago kontatu nezaken, jakintxuak badaki ez dakit esate. Argazkilaria eta mendizale ezaguna izan zen. Tira, eneritz, Toribio Etxebarria. Toribio Etxebarria, kalea. Ariketa hau ipini digu, izan ziteken zailena, eta kolpetik nahiko urduri jarri da nere barrena. Toribio Etxeberria dio, ezaguna da izena, ganaduzale bat izango zen Etxeberri bat zuena. Egia zen gauza asko izan zen Toribio eta ganaduzalea ez, baina bueno. Udaleko idazkaria, politikaria, idazlea, gauza asko izan zen. Joanes, zuretzako. Jacinto Olabe. Noski ezagun egin zaidala, aipatu duzun izena, eta ederki merezia du plaka bat kalearena. Arkitektoa izan baitzen hau, Eibar osoan onena, Merkatu plaza azpian dagon parkina egin zuena. Merkatu plaza azpian dagon parkina egin zuena. Hori da jarrera, arriskatu zela bintzat, Margolaria zen, Jacinto. Eta, alaia, zuretzako, Bittor Sarrasketa. Horri buruz badago pare bat liburu, memoriarik eta zar bat helburu. Aztertu dugu Eibarren hainbeste inguru, hitz joko zaleak gara beraz ulertugu. Kale izen hauekin kale egin dugu, kale izen hauekin kale egin dugu. Bai, kale egin duzue, baina erreza zenuekan armagin bat sartu behar genuen. Armagina zen, eskupetagile famatua zen, Bittor. Eta, bueno, bukatzeko eskatuko dizuet puntutan egitea saiotxo bat. Bale? Kale eginta gero berriro lanera, Hitzaren menera,
Eman ote digu bigarren aukera. Gu botako gaituzte agian kalera. Lekuz kanpo zegoen hainbeste galdera. Bostok behintzat eskatoz berriz Eibarrera. Bostok behintzat eskatoz berriz Eibarrera. Naiz Eibarren liteken oso ondo bizi. Zuetorri lehenbizi. Hortarako behar da gogotan iritsi. Ta ostiralez neuronek horren beste krisi. Ia gurago joan ermura iesi. Zeguk kale izenik ez dugu merezi. Zeguk kale izenik ez dugu merezi. Ez deu kaleik merezi, baizik eta plaza. Hori esan ta pasa. Plaza osoa ezin bada gutxinez terraza. Plaza Unai Iturriaga Zugaza Artaza. Iruditzen zait plaza bat nahiko eskasa. Bat aukeratu behar ta ez dago erraza. Bat aukeratu behar ta ez dago erraza. Edo antzokiari gure izena jarri. Gaur zenbat aldarri. Sarrerako kartelak ze tamaina neurri. Zure izena jartzeko 3 tona harri. Bertsoa eta plaka dira uztargarri. Ta orain arrazoiak eman ba elkarri. Ta orain arrazoiak eman ba elkarri. Bainariko ginake jendea aspertzen. Parkatu baina txanda hori nirea zen. Zuk plaza bat daukazu ta ez da ezer gertatzen. Jarraituko deuzure liburuak letzen. Nasten ari gara ta eseri gaitezen. Nasten ari gara ta eseri gaitezen. Hauxe izan da guztia, eskerrik asko danoi etortziarren eta kitxoren partez, eta mila esker bertsolariei saio ederra eskaini digute, eta agurtu ditzagun Txalo Zaparrada eder batez, Alaia Martin, Joanes Ilarregi, Ener Itxartetxe, Sustrai Kolina eta Unai Iturriaga. Agur banarekin bukatuko dugu, eskerrik asko denoi. Erromara etortzea gure irrikazen, Koliseo honekin gabiltza flipatzen. Eskerrekin saiatu zor hauek kitatzen, segi ez neurtzen ta maiz planifikatzen. Zuen hizkuntza hautuan euskara klikatzen, kultura kontsumitzen eta elikatzen. Hemen gozorra utzi bada
badugu kendua. Asteburua dago erdi zuzendua. Ederra izan du da zuen sostengua. Biharko saiorako entrenamendua. Naiz jakin euskalgintza ez dela erraza, Eibarren eta Kiton nolako arnasa, merezi du kalea ta merezi plaza, gaurkoa ere joan denez bere kasa, eskerrik asko Eibar festa onak pasa. Eskerrik asko Eibar festa onak pasa. Izen normal zein berezi ezin kalerik bereizi bagendu nahiko gabezi. Besarkada bat zuri entzule joan aurretik iesi, urren arte Pradalesi goraintziak San Andresi eta zorte on Joanesi. Ez dakit ze izen dagoen, kotxea itxi kalean, baina gu beti ezkabiz, hemen kale eta kalean. Gure eskerrona adierazten, dogu azken atalean. Zeguk maite zaituegu, Eibartarrok pluralean.